Betetzerik bai zerek ekarzaitun, ergoion honetara? Alfredo Ortiz nozue, diputazioko komisarioa. Publikoari izango nioke dela ipuin bat, fantasiasko ipuin bat, nik uste txikitan kontatzen zizkiguten ipuinen kutsu hori daukala, ez? Entretenigarria dela, deabru historia bat dela. Ez da, ez dira horlako gauza askori ikusten. Niri fantasia gustatzen zait, eta monstruak gustatzen zaizkit, eta horregatik pelikula. Deabru ipuin bat egin nahi nuelako. Txikitatik Patxi Rementaria ipuina piat maiten nuen, da ez dakit, ba, niretzako basuzkan ingrediente batzuk oso politak zirela pelikula bat egiteko. Ingrediente satirikoa, baina terrorearekin ere, eta humore beltzarekin, eta barez. Eta gainera oso, zeukela, hemengo oso kutsu lokala, ez, pertsonal oso euskalduna. Tokire altzean, hartu egizu, ezkerretara duen bidea, gero segi errekari. Erabaki genuen euskarara barrean egitea, eta, bueno, horrek ematen diore kutsu lokal hori, ez. Eta bai hori bai ingelesez edo bai gazteleraz egiteko eskaini zidaten pelikula handiago bat egiten. Baina ni nuen ikusten. Osea, niretzako ja beste pelikula bat izango zen eta beste eta halako zeo zer ba ipuina bera traizionatzea moduan, ez? Berlineko zinemako merkatuan egon nintzen proiektuarekin eta bar. Eta txalotu egiten ziguten euskaraz izatea eta bertako puntu lokal hori eukitzea, ez? Nazioartean nola oso interesgarria den edo exotikoa bezala hartzen dute, ez? Eta ikusten zuten balore gehitu bat moduan. Euskal zinemak bizitzen ari du halako momentu goxo bat. Guk pelikula, ni pelikula zin nintzen lan egiten duela 7 urte, eta justo kointzitu du, ba, handiare atera dela, eta bar. Baina honek nik uste demostratzen duen bakarra dela, hemen zinema handiago bat egin daitekela, ausartago bat, produkzio handiagoak egin daitezkela, eta gainera zinema komertziala ere, kanpoko zinemarekin borrokatu dezakela. Eta, bueno, konparazioak egongo dira, baina ez dakit merezi duen pena bi holako bi pelikula ateratzen badira zergatik konparatu egin behar diren, baizik eta hori horretaz postu, ez? Ni adibidez Jon Garañorekin hitz egin dut eta biak oso ados gaude oso positiboa dela justo bi pelikulak batera ateratzea. Ez guretzako bakarrik, baizik eta atzetik datorren jenderentzako ere oso positiboa dela. Banabila lanean proiektu hori horrekin. Netzako rodajea amaitzen denetik jazten nahi zurrengo proiektuarekin pentsatzen. Eta badaukat proiektu pare bat, luzemetraiak dira, genero fantastikokoak, eta, bueno, esan dizuet pare bat oso lokalak direna ere. Eta, bueno, euskal pertsonaia, gure pertsonaia magiko eta fantastikoetan oinarrituta. Pelikula guztetzen bai saizu eta guztetzen bai dazue horrengoa egin dut. Azken finean publikoak esango dit guztoko duan egiten duena eta jarritu ezak edan duan egitea.